soinu probak amaitu dira entzun ditugu hemendik, eta ja gurekin dira setean Josune eta Uxue Untza, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Begira, zuek momentuz, ikusten da hemen zuen zaletu asko daudela, ze txaloza parra da galanta da, Zuek irabazle momentuz. Ojo. Txalota. Untza taldea, astelena da, eta astelen batean Untzarentzat kontzertu eskaintzea gauza normala da, desubikatu xamartza bete, edo nola zaudete? Egia esan da pixka desubikauta gaude. Bai, gaude, bai. Baina, oaingoz gaude pixka lasai, energia gordaitzen. Eman duzu kontzerturen bat astelen batean? Oida galdera. Bai. Udaran bai. Udan ez daude astelenak. Untzarena, gure kasuan gaur irrati urte berria martxan jartzen gabiltza, hasiera batean gaude, zuen kasu konkretuan, Untzaren kasuan, amaiera geroz eta gertuago dago, denbora jontan ikusiko dugu gure izango gara lekuko zuen despedida horrena, otsailean da zita hori Miribilan, hementxe Bilbon bertan, urduritz zaudete, jagertu sumatzen duzue, zein da zuen gorputza aldia uneotan? Urduritasun puntu bat, azkenean aurrekoan uizik esan zuen biolin joliak, gure azkenengo 10 kontzertuen barruan gaude, eta 10 kontzertuak azkenengo 10etan egoteak, ja esatia bakarrikan intzuguko Bai, fuertia. Osea, konstiente izatea hortaz, ez? Osea, ongea hainbeste denbora, hainbeste kontzertu eman ditugu, eta ja azken 10etan, eta esatuzu, hau. Ja, alakoetan inertziaz uzten duzu, hau da, esan edo, gorputzak uste dituzu inertziaz aurrera segitzen, ala ja hasten zarete plan berriak egiten, igual, ez dakit, hasiko naiz orain makrame egiten, hasiko naiz, zeramika ikastaro batean, ja zarete plan, edo B plan horiek pentsatzen? Igual ez daukazue beharrik, ez da ere, ez dakit. Ez du beharrik, beti okupatuta gaude. Ni nahiko okupatuta gaude, egia esan. Bai. Beraz, aro hau itxi eta ikusiko dugu ze zabaltzen den aurrerantzean. Bueno, ala ere, pixkat agonikoa izango da azken prozeso, ez? Iragarri zenutenetik Untzak agur esango zuela, claro, denbora bat pasako da, eta beti bete amaiera horri buruz hizketan, imaginatzen dut, hor emozio guztiak aterako direla, taldekiden artean ze sentsazio daude zuen artean, ez dakit, lagunak zarete, denbora piloa pasatu zu elkarrekin, orain zein da egoera? Nola dago? Pirpilean dana? Bueno, negar asko indeu. Kontzertuan Untza gainean, Untza azpian baita. Baina, esan dugu, azken birau asko aigerala gozatzen, badakigun ez ja amaitzen degula, aigerala disfrutatzen inoiz ez bezala, ze esate dugu, azkenak dira. Momenturen batean nola damutu zaret esan duzu, ez, atzera buelte dingo dugu eta jarraituko dugu. El azúcar. El azúcar, oida, azken. Damutu batzen esatezu, joder, osea, benetan, betiako. Ez, hain ondo gaude, hain ondo Untza gainean, Untza azpian, benetan lagako dugu. Baina, erabakia hartuta dago eta... Osa, gero bueltatzea, erabakian esatezu bai, ez, hau da honen. Zer badugu itzegin dugu. Eta agertoki gaineko momentu unkigarrioetan bada, kanta kutxunen bat, kanta horrekin negar ez hasten zaretena, edo kanta konkreturen bat badago zuen barne hori gehiago mugitzen duena? Bai. Zein da? Ni ia beti, ilusioz beten negar ez hasten naiz. Da, pixkat, despedida kantua da, eta emozionatzeu, gaina garai hontan kantatzea hori ez, ze egia da repertoriotik kenduta genula eta guain azken gira hontan berriz hartu degula kantua eta batzutan izatea hor, segun nola tokatzen zaizun eguna, Bueno, azken kontzertua Miribilan izango da, Bilbon, otsailaren 3an, dagoeneko sarrerak salgai daude, eta gonbidatuak zehalako, azkenengo zitetan eta izorduetan, gonbidatuak ekartzearena gauza tipikoa da. Goazen azken dantza bat egitera, azken festa bat, eta goazen gonbidatzera, hau eta hau. Nor dator? Aldego esan. Zakit, uste Egongo diat trikitilari asko. Ui. Hau guztia ez egu, erromeria zalea gara gu, Trikitilari asko egongo dia, gurekin kolaboratu izan dutenak abestitan, ez dutenak, baita ere. Denetari pixkat. Bai, aigera prestatzen bastanteko showa, ze nola azkena izango dan, pues... Nahi dugu izatea festa handi bat, danontzat. Liatuko dugu eta jazta, gero bagoaz. Zuek gaina urte hauetan jende askorekin abestu duzue, kolaboratu duzue, lagunak egingo zenituzten baita ere, badagoela euskal talderen bat bereziki, euskal talderen bat edo artista konkreturen bat Untzarekin erlazio berezia duena? Bai, ez? Bai. Onduen enogenekin. Nogenekin, Dakagu talde bat eta dena. Bai, WhatsApp taldea. Nola izan hau taldeak? Nokza. Claro, xipeo. Vale. Bueno, kantat jarriko dut.
Hau da, hola pixkat, reggaetoi estiloko kanta bat, gorputza beste modu batera mugitzera garamatzana, egia esan, xokean geratu gara, zuen azken erakustaldietako batekin. Ikusi zaituztegu Donostiako aste nagusia, zakit irudiak ditugun edo jarritzak egun, zuen kontzertuaren barruan, baitu irudiak, zuen kontzertuaren barruan, tuerkin erakustaldi bat ematen. Hau berria da guretzat, ez geuren untza imaginatzen aurpegi berri honekin, nola sortu da guztia? Bueno, ni lehen urtean apuntatu nintzen tuerk klasetara, eta beti biltzegea hortantzan, ez dakit, hola giruan ibiltzegea, eta okurritu ez zaigun, klaseak Donostin ematitut, eta orduan, pues Donostiko festetan aste nagusian, igual aldeu zerrain montatu, eta hasi ginen tonto, eta sola bukatu genuen. Claro, zure kasuan, Josune, lehen da biziko aldia zen tuerkin egiten, edo horrelako zerbait egin duzu noiz bait? Ensaio batera jo nintzen. Uxuek esan zenean, venga Josune, animatzen zea, dari, pues bai, baina, ensaiatu beharko. Eta ensaio bat genuen da, bastante onda, teatzen. Emaitzan ikusgarria izan zela, ni bertan egon nintzen kontzertuetan, eta lagunekin joan nintzen, lagun guztiak flipatzen geratu ziren, eta nik uste dut untzaren kontzertu batetik espero duzun azken gauza horrelako ikuskizun bat ikustea dela, baina ondo dago, pixka bat denok harrituta guztea, eta imaginatu nahi dut untzaren azkeneko kontzertuan, otxaien eskaineko duzen hortan, gu ere ahozabal ikustea beste zerbaitekin, hor ja pistoia altu dago, igoko gara tuerkin egitera, nik ere badakigu. Perfecto. Gainera, justo no genen beste kontzertu batean, horren ostean ere tuerkin pixkate egin genuen. Beraz, nahi baduzu agertuekean norbait, gu apuntatzen gara, Hori da, perfecto. Gurekin untzako lagunak 8etan gu saio amaitu orduko bereek izango dira hemen agertokian, BBK sala honetan gaztearen irrati urte berri honi irekiera zoragarri hau ematen. Bueno, eta sorpresa txiki batekin etorri gara baita. Bai. Osa, esan dugu, primizia batekin etorri gara baita. Bena fuera. Anuntziatu behar ditugu, ja azken kontzertuak anuntziatu behar ditugunak, eta izango diala Madrid eta Bartzelonan, emango ditugu Urriak, 11 eta Bartzelonan, hori da, eta 13 Madriden, beraz? Urriaren 11 Bartzelonan eta 13 Madriden untza ikusteko azken aukerak Espainiara estatu mailan. Hori da. Hortxe albiztea, txalo bero bat, gurekin Josune eta Uxue, eta 8etan ikusiko ditugu hementxe BBK sala honetan gaztearen festa honen barruan. Eskerrik asko, eta elkar ikusiko dugu. Joango gara zuen kontzertura. Nahi batzute ego terkin eitea? Joango gara, duai gabe. Eskerrik asko neska. Zure musika